Lucha.info. Euskararen aldeko borroka, euskararen aldeko autua, eskubideen aldeko autua eta borroka dela. PSN, Navarra Suma, UGT, beste batzuen artean, betiko lekuan daude, diskriminazioan eta euskarafobian. Eta guk aldiz beti eskubideen alde. Horregatik langilok kalera atera behar gara. Euskara azken finean, langilon borrokaren parte bat ere badelako. Egungo marko politiko legala agortuta dago. Egungo marko politiko legala injustu hau gainditzeko beharra dugu. Horregatik Nafarroako gobernuari eta Nafarroako parlamentuari mezu argi bat bidali nahi diegu. Zonifikazioa gaindituko duen lege berri bat behar dugu. Hemen zuen aurrean euskararen aldeko borroka honetan zuen bidelagun izateko konpromisoa berretsi nahi dugu. Ekitaldi honetan sindikatuak Nafar gobernuari epe laburrean bi gauza exigitu nahi dizkiogu. Batetik, euskararen dekretuaren aurkako sententziari helegitea jartzea eta bestetik, indarrean dagoen lego esparreak erabiltzea. Beti ere, dekretuan jasotako euskararen aldeko urratsak deuseztatu ez daitezen. Bukatzeko, hemen gauden zazpi sindikatuok dei egiten dugu euskararen alde mobilizatzera eta aregin politiko eta pedagogikoa egitera, euskarak merezi duelako. Langileok euskaraz lan egin eta bizitzako eskubidea daukagulako, euskarafobiarik ez. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak kaleratu duen epaiak hoiekin talka egiten du. Zuzenean talka egiten du berdintasunarekin, justiziarekin eta kohesioarekin. Ta paradoxikoa da teorian eskubideen zaintzarako egon beharko lukeen erakunde batek hizkuntza eskubidea bermatzeko hartzen diren neurrien kontra egitea. Baina hori da gaur egun eta azken urteotan gainera Nafarroan bizi izan dugun paradoxa auzitegiarekin. Ausardia behar da herritarren hizkuntza eskubidea bermatuko dituen hizkuntza politika bat abian jartzeko. Ausardia behar da gaur egun langile euskaldunekin, besteak beste zerrenda bakarrarekin, gertatzen den injustiziarekin amaitzeko. Ausardia behar da errotulazioan, argitalpenetan eta barrekoetan euskara ere egon dadin. Ausardia behar da herritar guztien eskubideak bermatuko dituzten langileak kontratatzeko. Ausardia behar da euskaraz bizi nahi dugun herritarroi lagunduko digun politika bat abian jartzeko. Hemen bi aukera dago. Orain dela urte batzuetako hizkuntza politikara itzultzea eta azken finean bereizkerian eta bidegabekerian oinarrituko den politika bat abian jartzea edo benetan berdintasuna, justizia eta kohesioa ardatz izango dituen politika bat abian jartzea. Eta horretarako eta horregatik jarri gara gaur gobernuaren aurrean kontseilua bidelagun izango dute orain arte izan garen bezalaze. Ulertzen dugulako gure hizkuntzaren berreskuapen prozesua soziala eta politikoa dela eta gure bultzada izango dute baldin eta norabide egokian doan hizkuntza politika bat abian jarriko bada. Lege berri hau euskararentzat. Lege berri hau euskararentzat. Chao, chao, chao.